laugarren urtean, lehen urtean arrakasta handia izan zuen, aurten ikusten danez arrakasta berdina izango dugu eta ja aurretik ikusi genezake lehen urtean baino jende gehiago daukagula laguntzaile bezala. Herrikidek daramatza proiektu honekin 3 urte, Laskorainek 2, Immaculadako ikasleak ere badatoz aurten eta berri bezala baditu Orixekoak, ezta? Tolosatzen egitasmoan azaltzen da beti generazioen arteko elkarlana, ezta? Eta hau da horretan eredu izan daitekeen zerbait. Gaur hasi dugu 5. denboraldiakin eta ikusi dezakegu denboraldi nola handitzen joan da, ez? Gero eta jende gehiago inguratzen da zerkauzira hemen asteazkenero mugin parte hartzeko eta guretzat oso pozgarria da, ez? Udaletxetik babes eta laguntza osoa eskaini eta eskerrak eman antolatzaileei, bolondresei eta partide guztiei, ez? Eta gogoratu asteazkenero hemen itxiten zaituzten. Plazerra da, ez? Honea tortzea, mugin parte hartzea eta eskertzea guztioi aukera emateagatik, bale? Beste gauza berri bat ere, aurten ere, ikastetxekoak ez bakarrik gu, baizik eta Orixekoak eta ikastolakoak ere, ibilbide bat prestatuko dugu, guia sartzen gara arduradun lanetan, zioak eta egin dugu beste pauso bat, ez, ere sartzen dugu. Gure lehenengo urtea da hemen parte hartzen duguna, eta Orixe ikastola zen, ekimen honetan parte hartzea falta zitzaion erakunde bakarrenetakoa. Ikusi dugu azken urteetan zehar gorpuzten joan den ekimen honek geroz eta arrakasta handiagoa daukala eta noski guk ere izan nahi genuen ekimen honen parte. Gutzako oso esperientzi polita da, ze azkenen otorrea berekin hitz egiten taula, eta gaina gauza desberdinak ite eskolaz aparte, eta nik behintzat oso denboa polita pasatzen, eta nire ustez behieke disfrutatzen dutez azkenen atea iteia, buelta bat ematen dute gukin, berekin hitz egite deu, eta oso polita da, esperientzia. Lehenengo ona izateko esperientzia ona izan da, eta Aitona Monade oso magok izan diagukin, eta esperientzia oso ona izan da, eta ondo pasa eta.